gure zoriona lantzin barruan, gure memoria lantzia sartzen da, eta gure memoria lantzeko ere ezberdin asko daude, gu bilatuko duguna da, neurona konexioak ugaritzen ditun bat. Eta hau zein da, teknika mnemoteknikoa deritzona, memori palaz, zenbakien bidez, ere ezberdineta. Zer erara ingo dugu? Bueno, bost ere ezberdineta. Zuek argazkitan edo hemen bideon alderantziz ikusiko jozuten, hau da proposamena. Suposatuko dugu 10 zerrendako edo hitz multzo bat, edo enkargu multzo bat, edo zeregin multzo bat, edo izenburu multzo bat, edo ikasi behar dugula. Ze erata ingo genuke. Bat izan diteke 10 gauza hoik, gauza deituko dut, 10 gauza hoik, kontzeptu baldin badia laburpen bezala jarri edo hitz batekin definitzeko eran, edo simbolo batekin definitzeko eran, eta bat da haien artin erlazionatu. Suposatuko dugu, suposatu bata dela gitarra bat, eta bila dela, filosofo bat, 3 dela elurra, eta 4 dela zuhaitza. Bueno, gitarra filosofun eskutan jarri dela, jotzen nahi dela halako batin elurra hasi du, eta zuhaitza erori da. Histori bat ingo dugu, itzuziakin non historioi irudikatu ingo dugu, imaginatu ingo dugu, eta non da hau dena onura. Hau dena onura bat da, hasteko ikasi ingo dugula. 2. Ikastekun ongi pasako dugula. 3. Berez ez dauden loturak sortu beharra eukiko dugula, eta ordun gertatuko da neurona konexioa. Sinapsi berria sortuko zaizkigu gure neuronak gehiago ezakik eukiko txukun, bine eukiko duguna da, neuronan artin konexio gehiago. Orduan gure burua azkarrago ibiliko da, eta esfuerzo gutxiokin gure egunerokotasuna errezago izango da. Orduan, teknika bat da, zenbakiak edo simbolo bihurtuta, edo gure laburpenak edo hitzak bihurtuta, gure 10 gauzoik hain arteko harreman bat sortu. Hau da, era bat. Teknika mnemoteknikuk aspalditik erabilitia, Greziako jakintxu dia hortan jaiuk zina, ben hitzaldiak hola memorizatzen zituzten. Bueno, teknika mnemoteknikuk erabilita. Hau da beste bat, hau da memori palaz esaten dena, kasu honetan nik irudikatuz, gure etxeko logela bat edo izan ditekena, eta gure 10 gauzak non irudikatuko da. Lehenengua, non irudikatuko. Lehenengua, indut, gela horta sartu zen, momentu hortan, atian aurrin dakazu, plak, irudio ikusi. Irudi bizia, graziosua, atentzioa deitzen duna, zuk ikusiko zuzerten hori, eta ondila eta kolore askokoa. Horren, bat, egongo da, gelara sartu eta seiun, atia ereki eta seiun. 2, egongo da, eskubitako paretin. 3, egongo da, eskubiko, paetan aurrea segita dakazun lehio hortan antxe ikusiko zu ateratzen dela edo zehoz esate izula. 4. egongo da, paetan dakazun armaio hortan. 5. egongo da, beti horre horren den silla horren ingurun. 6. egongo da, hor dakazun ispilua dakazun beste gauza hortan. 7. egongo da, beste aldeko atian edo lehiun. 8. iskinean egongo da, ze beste iskinetan ez zer, iskinetan bai. 9. egongo da, oian gainin. Eta 10. egongo da, erdi-erdian dakazun alfombran, edo goian dakazun lanparan, edo beko lurrin, nahizun bezala. Hau da, memori palaz, hau teknika oso erabilia da gauzak memorizatzeko eta buruan gordetzeko. Eta aldi berin sinapsi berria sortu eta zu azkarragoa bihurtzeko. Beste teknika mnemotekniko bat zein da, zure ezaguna den, zutzat ezaguna den kale bat. Non, kalin hasieran, jarriko zu lehenengo zenbakia izan diteke, leheno esan dugunaz, leheno esan digun gauzak. Gitarra badola, 2 zenbakia zutan ikusten emendika, bai? 2 zenbakia da, kale hortan dakazun denda, itxen aurren esango gauzak, eta esango dut ze gauza dauden. Bat da, kalin hasiera, 2 da ordon denda edo bankoa dena delakoa, 3 ordon zaborrontzi bat edo poste bat edo nahizuna, 4 da, semaforua, 5 jarri dut hor bide gurutzin erdian, 6 ezkerreko bidean, zutzat alrebes da, 7 beste aldian, 8 da hor gelditu den eraikuntza berezi batin, 9 ordon zuaitzan, eta 10 kale bukaeran. Kalia luzatu iteken nahi zuguzian da, ni 10 zenbakikin nahi naz, mioz duzen nahi 10 bakarri izan behar dutenik. Hau adibide bada. Eta konturatu baza, jaba mazkigu, 3 zerrenda esan nahi du, 30 kontzeptu, 30 gauza, 30ko zerrenda batia buruan dakagula gordia.
Bueno, bata hemen izango litzake gure proposamen hortan, gitarra bat jarri hor, kalin erdian ikaragarrizko gitarra tan aditua bazazuk ikusiko zu, Fender bat o Gibson man nahizuna jarri, edo gitarra klasiko bat, edo zu nahizuna. Bila, hemengo eraikuntza honetan, gure filosofoa, ikusi lehiotik izketan nahi dela, eraikuntza baldin bada, edo banku baldin bada jarri pino egiten nahi dela, ez egiten okurritzen zaizuna, zuri atentzioa deitzen izun eran. Hiruan, hemengo zaborrontzio hortan, dakau elurra. Elurra, ikusi elurra goitikan bere egin berrin, betikan gora dihula, eta ez igual palomita bezala atetzen dela, ez egiten okurritzen zaizuna. Eta lau, hemengo semaforo hontan, jarri semaforoa su hartu eta halako bat inu zuaitza fu, haizia botzen nahi da zuaitza altzeko. Okurritzen zaizuna, ez do mugikan, kontua da, zutzat esanguratxo izatea edo zutzat atentzio ditzeuna, edo, hoi ezin ezkoa, hemen indugun bezala, elurrak gorak egian, ez du nahi zeberezia, minio, haizu. Bueno, hau da, beste memori palaz bat, non zuretzat ezaguna den kale bat erabili dugun. Eta beste bat izan jake, hau da greziarrak eta asko erabiltzen zutena, zure gorputza, hau da auzuza. Ez da konturatu za, baina bazpare, bat jongo litzake buru gainin, hilian edo hile faltan, bakotxa dakan ezagorriatu, bila izango litzake kopeta, hirua bi begiak, laua aba edo suburra ez nahizuna belarriak edo rutzitu, segun zer den, segun zenbat detaile jarri nahi duzun, gauza batzuko besti jarko duzu. Hemen bosta jarri lepo inguru hontan, sorbaldak eta ditu jarri, 6 esku batin, 7 hemengo zure bularrin edo tripan inguru hortan, 8 gerri ingurun edo isterrin, 9 oinan eta 10 zure azpilan. Hau, adibide bada, ez du zertikola izan behar. Mino, proposamena zein da, erabiltzen jozun lokalizazioik edo kokapenoik beti berdinak izati. Orduan, zerrenda, nolabai kokapenak ikasi berko jozu. Alegia beti buruan gainen zehozagarri, kopetan, begitan, belarritan, zuk ikusi nola ingozun. Eta kontu neuki zure buruan tamaina hau da, bai? Mino ez duz, esan nahi, horren proportziun inbertzunik lehenengo zenbakioa, gure gitarra izan jake, ikaragarrizko gitarra zara hor, ekilibrio egin bertuzula usteko. Txiki jartzen mazu, kostako zaizu gehiago betaz oroitzia. Bai? Gitarra desafinatua jarri hola dardarakin bakarra oroitzeko zein den, bai? Hau da beste aukera bat. Eta, hau da Jose Silvan omenez, aterako dutena, bai? Jose Silva zen Metodo Silva, kontrol mentala Metodo Silva, bildu zuen edo sortu zuen, ez dakit ongi esan hau, bere eskutikan etorri zitzaigun, eta bea ikasitako era da, hau da Krearrun genio liburutik ateratakoa, eta bea proposatzen zuena zen batetikan 10 jarri zenbakiak, eta gure objektibo zenbakioekin erlazionatu. Zenbakiak izan ditezke bata adibidez, zutzat batan simbolo zer da, arkatza, perfecto, adibidez. Bila izan jake ata bat, 3 izan diteke kaio bat, egan, kaioa hola izango lizak ez. Laua izan jake aulki bat, 5 bale bat, vertikalin 6 izan jake purua, 7 aterkian kiderra bezala, edo beste simbolo ezberdinatu, 8 izan jake betaurreko batzu, 9 txupatxusa, eta 10 platera eta sardeska edo platera eta labaina, adibidez. Eta simboloikin harremanetan jarri zure ikasi bertuzun kontzeptuko, ikasi bertuzun gauzak, edo ikasi nahituzunak. Zer izan jezke ikasi nahituzula zure sinapsiak ugaritzeko, hori da nik iten dutena. Hortako erabiltzen dut. Bai, orduan bat zenbakian izango litzake, ikaragarrizko gitarra berezia desafinatua dona, okurritzen zaizuna. Bilan, gure filosofua, ez dakit nola imaginatuko zuzu filosofo bat, zuri atentzio ditzeko eran, galtza motzakin. Eta kaletik kriston hotza egin ez dakit okurritzen zaizuna. 3, elurra zen, kailua nola jarko zu, kailua nola erlazionatuko zu elurrakin. Bazuk ikusiko zu kaio bat, adibidez jertxia jantzita, eta hor buruki, dena tapatua dola ikaragarrizko hotza egin dulako, eta laua, gure zuaitza, aulki bada, aulkia desa egiten da, eta zuaitza bihurtzen da, alrebes izan berrin. Bila ez dut esan, ata zen gure filosofukin, imaginatu Pato Donald, filosofukin hitzaiten o filosofo entzuten, ez dakit, buru datzen zaitzuna. Berez, zure graziosidade maila zutza da garrantzitsua.
Bai, ze hemen bilatzen duguna zuzat, atentzioa deitzia, eta horrei esker sinapsiko burua ugaritzea. Beste erabat zein da, batetik 10 zenbakiak, bino, psikologuk elkartu zin, ben momentun eta sortu zuten olako, fonetikoki edo adierazteko erabat. Bat zenbakia da, T taza bat, T letrai dagokio, T taza bat. Bi zenbakia, N letrai dagokio, edo bi zenbakiai N letra dagokio, eta Noe itsasontzia irudikatzute. 3 zenbakiai maiatza, M, maiatza, izango litzake kalendario bat. 4 zenbakia R raio gazteleraz, tximista bat edo guzkizpi batzuk ikusiko zu. 5 zenbakia L, L da legea, edo ikusten da olako juez bat edo maiukin jotzen da olako ze bat. 6 zenbakia J, joia edo nik ikuste dut olako kollare bat bezala, non kollare hortan jartzen juzten. 7 zenbakia G, gia, mendiko gia bat, mendizabala, bere motxilak inta dena, eta haren onduen egoten nik ikasi behuten simboluoi. 8 fedia da, fedia ikusi zen ezake makurtua jendia, edo bildua dona, errezatzen nahi dena, nahi zuen bezala, eta horrekin erlazionatuko zu ikasi bertzuna. 9 P, P da hanka, pie, gazteleraz dia, ya lo seto, P, hanka bat, oina irudikatzen honik, bihatzak eta ondiak, eta hor jartzeutenei, karagarrizko kolore pilakin bizitasunakin, atentzio ditzaizuna, eta bar. Eta 10 T, bino, T eta S da tios. Nere osaba izeba batzuk, non haien onduan egon goten ikasi bertutena. Orduan, kasu honetan, hau besti bino pixka komplikatu xio da, bino, zein godu, nik hau praktikatzen dut. Batetik 10 jarri dut adibidea, bino batetik 100 egina do, Bino errepikatu iten dira, 11 izango litzake, TT, tata, edo izeba, 12, T eta N, tina, da bainera, 13 T eta M, tomo, liburu zebat tomo bat, hola, batetik 10 dugun bezala, 20 iritsi baitezke, 30, 40, bai? Zein da kontua hemen, hau dena jakitea oso ongitu, bino praktikatzen dakazu zure altxorra. Orduan, gure zorionan barruan, gure memoria lantzia, gure ardura eta gure esku galditzen da, nola, bakotxan bizitza bere erabakia, norbait ikusiko du, zein landu eta noiz.